Juantxu frioleri fosfa, zizoleri zamene, ainolari, trainolari, Juantxu trebol. Eta teknikoen boikotonen ostien. Zu denontzako entzule eta hemen gauzen denontzako Laixinger gure lehiaketi, Eta aste honetan, badakizue, saritue, jakingo gure nordan, hemen biziok eskenitako sagardo sorta adar bat enungo dauela gaurko sosketan, zaidun urten denak, baina horretako parte hartu bihar izan dabe oinarteko astietan, azkenengo asteku hordeko nino jakiteko zein izendan, eta nork erungo dauen boleto bikoitz hori, baina horretarako pizkat azaldu ingo gure Laixinger nundik duna datzan, zein dan gure lehiaketie, zertan datzan, zer eskaintzen dutzen gure entzulieri, eta berak entzuliek berak zer emon birdozkun guri, venga, irati, animo bai. Bale, guk jartzen dugu abeslari ez ezagun bat, abesti bat kantetan, eta zuek entzuliok emiozuna da asmatu nordan abesten dabilen hori, ez? A ber, hemen dabiz. Bai, hemen marketing lanetan, bizioko Preparando el equipo de comunicación. Kristuen marketing lana. Horrek beste latak kendu, bestela esango da, jode, seri, Estrella Galicia. Bai, horrek ez. Horrek kendu. Hori sekreto zan. Ba, ez da sekretu, segura argazki guztietan nola gertzen die Estrella Galiciako lata guztietan. Vicio Galicia. Bai. Vicio Galicia. Eta esaten bilizai moduen Maitane, horrek ikusten dugu guke Maitane, irati. Bai. Horrek ikusten dugu astero arpei eskutu bat, famatu edan. Hori da, pertsona bat kantetan. Abeslari eskutu bat. Hori da. Eta? Era zuek asmatu mierdo zuen nordan abesten dabilen pertsona hori. Eta hemen prest dauz sosketa grabetako. Ja, baina sosketa horretik gauza asko mioguz, baina... Bai. Bueno, baina presteko. Baina prest dau. Baina grabetako prestu bai, ja zutunik eta dana. Ja, paso guztiak aurrera dute, baina bueno... Prest badau? Asuntu hori da entzule, guk kantuen ipinen dugu eskutuko famatu bat, eta zuen erronka itxeten da asmatzi, zein dan bere anonimotasun horretan abesten dabien famatu hori zein dan asmatzi, horretarako gure sare sozialetan, gure WordPress horri aldien, zein YouTubeen, zein lekutan parte hartu alizitun dozue, zuen eruskine itxite, edo bestela 654-03-799 gure telefonuen WhatsAppez. Esan mier dugu, horbetik abizela sustatzen audizuek bialdu, entzule bialdu audizuek, zuen abotzak entzun gure guz, guretzako horrek dekoleko balore dobli edo dobli espada bai irukoitza edo guk zuen abotzak entzun nahi guz, ez zuek guri bakarrik. Eta, bueno, aste honetan parte hartu da gain batek, eta gane guztot, audioz be, parte hartzirik egon dala, ez da, zer? Egon da, bai. Baina igual lehenengo, gogoratuko gu, zein izendan, ez? Hori juna esaten. Venga, hor txegu ez. Ega, dale. There ain't no gold in this river that I've been washing my hands in forever. I know there is hope in these waters, but I can't bring myself to swim when I am drowning in this silence. Baby, let me go easy on me, baby. I was still a child, didn't get the chance to feel the world around me. I had no time to choose what I chose to do. So go easy on me. Wow, latza, gaurko honetan gure famatu nahi bilduzko nahi dizu, Ez da inungo zalantzarik. Bai, bai oso polike. Ez da inungo zalantzarik, abeslari dela, bera, Bai. Eta, bueno, igual gogoratuko gu zeintzuk izen ziren aukera. Aukerak? Vale. Nik ez dagoaz gogoen. Venga, bota. Dana presteko. Dana prest. Aukera da, edo zan, Lide Azueta. Lide Azueta. Lide dala. Lide bada. Vale, be aukera da Lide Hernando, Lier taldeko abeslaria. Vale. Ze aukera da Lide Legorburu.
Opa, Lide? Bai. Legorro. Baina, ezagutzen doguz, edo asmatu doguz izenako lan. Aimarren lengu zinie. Aimarren lengu zinie. Vale. Aimarren lengu zinie, abeslari zen. Oina esaleke, hola. Eta de aukera da Lide Duñabeitia. Laixigarri batiko eizataria. Bueno, Bueno, nik esan biot, erantzuna esan baino lehen. Ona. Rutilofobia dekien pertsonentzako, igual pizkat Zein? gogorra izango da. zer? Rutilofobia. Se ba? Dalako pelirrojoei beldurra, fobia. Ah, pista ona. Pista! Ah, vale. Pista guztu berandu zeia parte hartzie ja. Baina, ja maitu. Ja, guz papeleta prest. Orden beste bari, venga, audio erimo de su play, a ver, zeinek hartu den parte, audio bitartez. Bai. Aste honetako abeslaritze, enau ziur baina uste dut Lide Hernando dala. Ona, justo. Aste honetan bai, bai. justo. Justo beti Aste hor honetan dago, bai, justo. Bai. Tengo No, ez dugu emon ondino erantzun. Erantzune... Aste honetan ustot, baietz, justo. Uste dut. Esan gotzut, Lide Duñabeitia ez tala. Venga, ba. Venga, ba, Gehiago badau? Ez, erantzun, Justo bakarri bilduzku. Bai. Justo. Bai. A ber, Entzulik soso dabiz, Bai. Anima, Baten batek, bigaldu zuen audizuek, Bai. mesede, zuen abotzak entzun gure aguz. Baina, bueno, orduen gure pertsona eskutuen audizu ipiniko, ez da? Iepe, kaixo, Lide Hernando naiz, Lier taldeko abeslaria. Eta bueno, hementxe, Laixiar irratiak eskatutako erronka hau bete dut, abesti bat abestuz. Eta, hoxe, besarkada handi bat, eskerrik asko, eta segi aurrea. Ole, eskerrik asko zuri, Lide. Makina. Lide Hernández, izena. Hernando. Apai, ezin hau itxi, sekulo ez. Balan, ba. Justo gasmatu da orduen. Justo bai. Bai. Justo. Gaurkoen bai. Gaurkoan, Gaur bai. Aupa, justo. Da eskerrik asko audizu bieltziarren, bai zuri, bai Lide Justo- Hernandori be bai. Justo hilean behin. Hilean, behin. Asmatzen du. Bai. Bai. Nahiko ez, bombo esatzeko. Bai, merezi da bombo negoti, Orduen, aste honetako boleto bikoitzaren sosketi eminiko gu martxan. Bai. Ederto. Dana presteko gu, hor dau kristonako bombo zarra. Lehenengo boleto bikoitza. Lehenengo boleto bikoitza eta gero Madre santa, que lío. soskera erraldoia. Zu pentsau, bombo txiki jendeko guz, ja, 200.000 papeleta, imagino bombo handizen zentzu dene. Ile osoko partaide guztizen papeletak. Ez, hor da... Oier berabe barruen da. Hemen dauz besti. Oier berabe? Oier berabe, bai, bombo handizen bai. Eta bueno, jo. Abestiren bat ipini bikogu... Bueno, zer, a ber. Ipini abesti bat, o tamborra da, bestela pixen bitartien igual... Zer. Gorroto dugu beste bat. Gorroto ditut, ni lehenengo sosketa boleto bikoitza eta gero ni gorroto ditut zei edo zan doie. Ez, bueno, edo bai. Edo Bai. dana. Ez, kamairan, bueno, venga, edo beste bat. Gure invitauek aldabe esan ni gorroto bai. ditut zei, baditut zei gorroto. ¿Alguna canción que odiéis? Bat? Que no os guste nada o que os dé tirria, Oin. como dice Maitane. Oin. Yo cualquier canción de Alejandro Sanz. Toma, Cualquiera. ahí está. Alejandro Sanz en su totalidad. Él como ente. Él como producto. Bueno, pero una en concreto. ¿Tú, Julia? A mí me da mucha rabia una canción de Ricardo Arjona que se llama De vez en mes. O sea, de vez en mes. De Beth. ¿Ricardo? Arjona. Que habla de la regla. O sea, no. Un tío habla sobre la regla. Exacto. Si tiene centímetros no pasa nada, ¿no? Si tiene centímetros la regla. ¿Cómo? A ver. Vale, entonces, habla. Perfecto. Oh, no, bien. El disco lo tituló ¿cómo es? Terreno Pantanos. You are entering a garden. Oh. ¿Es esta? Ahora. Vamos a hacer... Sosketa. Sosketa. Bai. Nik uro tentzun abesti hau. Zirro dano, guro dela antzun. Bueno. Fiskat, a ver. Mira, sosketa inez. De vez en mes con tu acuarela pintas jirones de ciruela que van a dar hasta el colchón.
De vez en mes un Latza, detergente se roba el arte intermitente. Moten da un Melendi, ez da? Vaya, pro, El primo barato. Si es natural cuando eres dama, que pinte rosas en la cama una vez de vez en mes. Oh, de vez en mes. Una cigüeña se suicida y allí está Adiós. ¿Cómo? buscándole una explicación. Zentsura hori tipueri, Besenme. Manchó mi sable en sangre. No, alguna perla de esas en la fijo. Sí, man. Mira, esta es la urpena da. ¡Qué huevos! Vale. Qué Venga, huevos. sosketen gogo. Bai, hobeto, ez? Bai, ipini Bai. oso bajo, ipini. Oso bajo. Ba, gube, de bezen mes, ba, sosketa egiten dugu. Eta... De vez en mes, sari bat banatzen dugu. Hori da. Gabetan biziok eskainitako sagardo edo sagarre zeineiko edari eta freskagarri sorta. Baina, argi eukitxiko nik. Oin urtengo dana, da papeleta bikotxa. Bai. Eta gero ya... Eta gero orokor. ingo da beste bat. Bai. Beste papeleta bat Benetazkoa. Es un Bai, poco noski. lío. Primero, doble. O sea, No, Se sortea la se papeleta sortea la bat. papeleta doble de esta semana y luego entra el bombo. de todo el Este mes. De todo el mes. Que lo vamos a hacer ahora también, ¿vale? Se hace, hay 2 sorteos. Ahora una. Ahora una. Aquí hay mucho vicio. Hay mucho vicio. Sí, mucho vicio. Bueno. Dale. A ver. Un montón de partícipes. Oh. A ver. Redoble. ¡Anete! Beste behin, boleto bikoitza. Boleto bikoitza. Anete! Boleto bikoitza lehenengoz, ez? Aurrekoen sari zerua, Aurrekoen sari zerua ben, bai. Bai. Ba, bueno, boleto bikoitza egozu, sari potolu erun albi. Jo, Anete, Anete. Anet. Anet. Bueno, esto txoko deituko, ez? Osa, gero... Bai. Ez, japari ez. Hori da. Zatuko dituko, oin da gero. Vale. Ondino bioguz, ja... Ordu batetan saratu bigu gaztetxeet. Oin bai... No. Bai, dana ondo. Bai, claro. Claro que bai. Anete birritan. Eta oin bai. Hortxe, Ya está. oin bai, Anete. Oin bai, oin sosketa ona, Anet. oin benetan balizioen sosketa, biziok eskinitako, sagardoz sorturiko, edarize eta freskadarizen sorta irabazteko, sosketa martxan, dekogu. Eta, bueno, A ver. A ver. Tamborrak. ¡Eneko Bikandi! Ba, Eneko Bikandi gau argin dau. Eneko ikandi hemen Ah, ez. dikatu Ba, deitu miko jako, ezta? Bodegian dau. Telefono hartu dugu hau. Hartu biko telefonua. Bai. Eneko. Ja, a ver, bai, deituko gu. Claro. A ver, zer dinon, enekok. Nire mobilek esteko la arazo kontaktetako, teknikoek oi gauza konektetako kontze. lan. Arazo teknikoak zabaltzen. Bezen. Telefono garrizek eta solo diferentia. Ba, bueno, arazo denak solventa bikin dugu guk, horretako errestasuneko guk. Beti hemen oztopo ibiltzen garelako, ez teko baliabide urritxekin ibiltzen gara. Eta markau maiten, markau eta holan ja bertati dituko gu. Eta laster jarrikora kontaktuen Eneko Bikandigaz, gure saritu egaz, bizioko, sagardo, freskagarri eta edari ezin hobiek. Nik esan bihot, Zer? barkatu moztu batzut. Bai, bai. Posik nau, gustot, berari tokaute niri behelduko jatela sari. Horrek ez da balizua, Horrek ez da balizua. Bueno, ba... Hemo volumena tekniko. Bai, hemon. Venga, ba. Ez. Hola? Oli! Ez que llena betzen. Hola. Hola? Ai! No. Baina, Hori da permiso baiatzen da. Lotzatu inda, a ver. Parkatu. Eneko... Ez, A ver, ez da balio gatza betek txoin. idazti, Ez bada hartzen telefono, ez ebes, Telefono hartu bidau. Osa, telefonik hartzen ez badau, ez da usaba. Berati telefono hartu bidau, Hartu dau, baina ez que llena, hori Geldi. grabio. Hori grabe edo, niño. Barrira. Eta esan bidau, no sé qué, la tarjeta al hormiguero. Bestela ez da balizua. Venga, ba. Venga, reka, lesi susustau, Lele buen telefono esku, niño, tono bibistu zeman. Hartu dau. Zalantzati dau, hartu, bai? Hartu ez. Zalantzati. Sagardo botilla jaso, o ez?
Ai. Mobil eskuen deko urduri dago. Bai, deko eskuen fijo. Beste tono bat eta gero. Ai. Eta premiso abiatu zera. Igual, bueno, igual horrengo kuek. Entzuten bazen zurrengo kuen, akordos nigaz, Bronki bota bikotze zuen, nekori esartzearen, Bai. Zeban derar. Kriston bronka. Ez que jarren, osteo. Zitius. Ez que dago, barriro. Beste intentu da, Bai. Niteko Venga. Azkenengo intentu da. Bai. Eski mobi eskuen deko fijo. Azkena, beste Bate bat badeko, bate bat albuen. Eneko. Nordeko albuen. Ez dakit. Bai, eta jute maga plazara gu, ez? Bueno, bale, baldatzen dugu. Eta kurtzen mago estu dizura. Azkenengo intentu da? Bai, ez da? Venga, bai, beste Venga, ba. Azkenengo intentu bestela beste papeleta. Gata trompetan da bilor. Aitane, bai, azpize, ez? Neitu niri besten. Oi. Ekan lordeko zu, oina hartu emitzu. Bai, bizke, entzungo zu hortik. Ez tozko hartu gure. Eneko lotzatu inaku. Pena bat, permiso. Hartu telefonue, sekuleko sariz galtzeko puntuen zauz. Gatxen egin da gero. Zuri urtein zu papeleta bikaine eta... Ai, ama. 0,5. Eneko. Bai, deko eskuen, fijo. Bueno, Neko, senditzen dugu, lastima gara. Baina... Galdu aukera. ¡Qué lástima! Pero adiós. Nos despedimos de ti. Pero adiós. Y next. Sekulako sarize galduzu. Sekulako sarize biziok eskainitako Beste zagardo bat. eta freskagarri botella galduzu. Eta bueno, sosketa, gure sosketa, beste sosketa bat, 3. sosketa gaurko egunien. Tamborrak, tekniko. Tamborrak. Garaziri toka hoiako. Eta sarize Garazi! Only one! Ze garazi? Ze garazi? Garazi? Garazi nik uste gure entzule... Bai, gure entzule fine. ez da? Ez. Zure lengu Zure guzine, Ai, badior! Horrek bai hartuko zaitu, ez? Karo, horrek bai zaitu, baina hori ze telefono da. Ander, na, juko nietik? Zuri da? Karo, zuri hartuko txu? Zuri egordeta, eta? Bardin da. Hori betzea jonga eta... Todo gehan gaza, baina harrakalzuke inberba, horan jakingo dago irratik dela. Hau, pote beni beliko da, igual. Badartzen, cambio. Cambio. Papeleta gazta barte. Niri urten arte. Ñoz. Adiós. Elo! Adiós, papeleta geratuko gaur, Beste, bat, papeleta, bari. Latza, Esta aukera... Ez da hartu. Otra oportunidad. Justos por pecadores. No, txau beste bat, Bigarren eta azken aukera. Bestela noretzako. Honek hartu eskero eskei ez da bingo, hori seguru, Igual ordu erditzen eku hemen, Eskarrik asko! Nera saria! Ander. Garazi. I llama ser. La llamamos de Vodafone. Sí, de Vodafone, sí. Zer da bizie? De Movistar. Garazi, laiziar irratitxei daike gabez. Benetan? Barriro! Bai! Aspaldiko esan biote, Benetan. Benetan, aspaldi suerti galdute ibili zara, baina gaurko honetan zuri tokaiatzu biziok eskinitako sagardo eta sagarreziniko freskagarri sorta bikaine. Bueno, bez ya te toca esto, tokaiate boletue gero iteko zera, Ez, Tokaiatzu. Garazi, uruminera doiela sarize. Benetan? Benetan ba. Ez da gizi zen, ama. Jo, baintza, justo uruminen hau baserri zen, hemen trago batzuk hartzen lehen. Ahí va. Casualidades trago hartzen. Ahí va, casualidades. Me acumula el trabajo. Bueno, datorren asterako, badeko zu eserrean? Aserta bot azkenien erantzune? Bai, aserta oso. Joe, bueno, terrible izan da, Dona indozu? Ez, que irakurtzen ozen erantzunek esaten a ber, Adele ez dau erantzunen artien, no?
ze ondo kantetan dauen, osea, que terrible. No, terrible. Bai. Eta lide duina beitia etxan. Ja, es que gaina, lide irakurri nabanean esan, hay un error de traductor hor, osea, lehenko zeine, ez da pentsetan, baina, bueno, zelako posik nauen. Bai, ez da, lehen posik eta bin posau. Hori da. Qué fuerte. Ba, pasan astien entzun zeintuedan, segon nintzen konfinaute zuzenien. Baina gaurre zen izen dut eta, bueno, es lo que hay, así que... Urrenguen... Bueno, entzungot, Urrenguen hor txokuen ipini laixia erretia topien, Ustot merezi da bola. Hori da, hombre, publicidade eiken dute, ugeri, así que... Es lo que hay. Bueno, ondo pasa usuepe bai, Ba, eskerrik asko. Eta eskerrik asko parte hartziaren, entzule fina izetiarten garazi. Eta segidu golan, ze benetan, postasune emoten dozu eta autentiko batzu sari, así que, ala, ondo ibili. Vale, barazi, eskerrik asko zuri, da ondo paseu. Ala, agur, barreintxizak, agur. Nahi da benien sari semille tortio, bai, Itzela, Ez hau txego zein dan salia? Uste zu Arturo txela ala. Ba, posten naz, etxekuentzako jungo da saritza, eskenien, jo, maitan, ezuke etxe egun zen duen da, jo. Ja. Uro minera jumiko datorren aztien. Gara sin lagun egin gona, super lagun. Bueno, banaz. Eneko eske afaltzen dau. Eta ez da hartu telefonu. Ni prokazu. Baina ez da hartu, ez. Gaberandu. Ja, ese bez. Pena da, baina eneko galduteko saritza eskenien, uru minera, garazik erun dau. Asuntu zein da, saritza manatu bidala, eta entzuleitako bati saritza momilakola. Bardin da zeinak eruten dauen, saritza bikaina da, espero gozatuko daula garazik, eta aurrero entzien etorriko din saritza gure entzulei gozatuko da bizela. Eta aurrera jarraitu biko, Laixinger, gure Laixinger. Beste hile barri bat hasiko beste denboralditxo txiki bat Laixinger barruen. Eta zein izango da, datorren hilerako saritze katazkak eskainitako? Gozari bikaina. Da oso bikaina. Mintzako, nera? Mintzako, eta esan bida. Aurrekoen justo eta Kristinak ere babian. Bai. Argazki ze biali oskuen. Bai, eta gozatu errartuen justo, hermoso bikaina hartuen, ez da Kristina egun bazen, ez? Justo agertzen argazki, bitxo bestakigu. Eta, bueno, gozatu da bien, no sé que... Nik usat Kristina fotografa izen zela. Igual beste bat. Txibatazo asko. Justo que san Kristina ere guabela, Ah, ze Kristina? Bueno, bain dugun aurrera, jakin dituen beste lehek eta martxan ipiniko gule, aste barri bateko erronka ipiniko lehuntxe martxan. Eta horretako nena izango da, auditxo barretxe entzuti ez da, teniko? Inga. Guruzu nien, Ilustración, porque no sabe tocar el chistú, ni un poquito el acordeón, ni toca la pandereta, ni se llama pantaleón. Pantaleón, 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 pantaleón. Nor Kristo izenete dau. Estoy. Hau nundi urten. Ai, ama. Hau nundi urten da, ambo. Norrete dau. Nik uste barri dentzun bidala, Y el alcalde de Ochandia no tiene poca ilustración, porque no sabe tocar el chistú, ni un poquito el acordeón, ni toca la pandereta, ni se llama pantaleón. Pantaleón, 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 pantaleón. Ja, hori da osasune, Hori da osasune da kantereko dugu, Bai. Ba, entzule, hauxe da, aste honetako erronkie, ontxe, luzatu barri egun erronkie, eta horretako badakizue parte hartu gure sare sozialetan, berdin Twitter, Facebook, Instagram, zein gure web horri aldien, laixierratia.wordpress.comen, edo bestela, audio bitartez alba da, barri desangot, audio bitartez, horri xilpin idatzi zibili berrik, bieldu zuen adizue, bakarrik hori botoi berdetxo sakatu eta zeuen erantzun emoti baino ez da, nahiko erreza da, eta telefono zemak izan mendeko zue, 6-5-lau-0-3-7-beratzi-lau, parte hartu. Benetan, menezi dau, sari bikaina dauz,
Guk dastatzeko aukera eukin jogu bizioko sarien parte bat, eta benetan itzela dau. Parte bat, eze guztu zelan dugu, eta. Bueno, baina... Sarize integro dago, Sarize integro dago, Integro dago. Bai. Hori da. Eta ez dakit lau aukerak Aukerak? Badeko guz. Bai? Venga, ba. Brutal, venga. Lau aukera deko guz. Venga, bota. Bai. Aukera dekogu. Aitortzu. Aitortzu. Asekaz. Aitortzu. The only one. Aitortzu gero saben. Be aukera dekogu. Josetxu. Josetxu. Josetxu baina ez da etorri gaur. Egize da, gaur ez da etorri. Zeba? Ez da etorri ba. Audio bidaliko abene. Konfinaute. Konfinaute. Joder. Sanblazetan nibili dela. Bai, sanblazetan ikusi zu ya. No ganamos a intzen, ¿está? Seguro. Fijo ez. Euntzek edo bajatuko bazen, arek. Una cosa serengo, ben. Bueno, ze aukera dekogu Mirentxu. Irentzu patxa. Mirentxu edo Mirentxutxu. Hori. Ez, ze aukera dekogu Mirentxu. Bueno, entzuli, bai, 50%, o sea... Ni ez dakit, dudan, nau? Ez dakit inungo susmonik sospechari zein izena lan, Igual Mirentxutxu, Mirentxutxu. Kontuz, cuidado.